Kaixo eta ongietorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Odei Magoarekin eta Atticus konpainiako Itxaso eta Inigo aktoreekin egongo gara. Dena den, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. Kristo aurreko 30. urtean, gaurko egunez, Kleopatra Egiptoko azken erregina hil zen bere buruaz beste eginda. Gainera, gaurko egunez baina 1964ean, Ian Fleming idazle ingelesa James Bond 007 sortzailea hil zen. Eta horretaz gain, urte eta egun berean, 1964ko abuztuaren 12an, Aitor edo Txiki Begiristain futbolari ohia jaio zen Olaberrian. Eta bukatzeko, abuztuaren 12an ere, 1973an Joseba Beloki txirrindularia jaio zen Lazkagon. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Nafarroak 254 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, horietatik 58 Iruñerrian erregistratu dira. Txertaketari esker 5. olatu horretan ospitaleratutako positiboak 8%-2% murriztu dira. Iruñeko udalak 1.500.000 euro baino gehiago inbertitzen ari da energia eraginkortasuneko, irisgarritasuneko eta patioak hobetzeko lanetan ikastetxe publikoetan. Koronavirusaren krisiak bereziki kaltetutako 601 nekazarik eta enpresa txiki eta ertainek 1.400.000 euro jasoko dituzte salbuespeneko laguntzetan. Lekunberrik abisualdea industria aldeko handitzea amaitu du 1.000.000 euroko inbertsioarekin eskualdeko industria jardueraren berpiztean beste urrats bat emanez. 112ko kontingentzia areto berri batek bermatuko du Nafarroko larrialdi zerbitzuaren funtzionamendu iraunkorra. Nafarroko jatorrizko deituraren kontseilu arautzaileak Reino Gurmetek eta Nafarroko Ostalaritzako kooperatibak udako freskoen 2. edizioa foru komunitateko 20 terraza baino gehiagotara eraman dute. Erronkari, Ribaforada, Leire eta Lekunberri kultur programaren hurrengo agertokiak. Gaurko komunikabideen azalak aztertzen jarraituko dugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra, Nafarroako ostalaritzak COVID-agatik galdutako enpleguaren 28% berreskuratu duela da. Argazkian, beroak estutzen duela nabarmentzen du. Horretaz gain, Rider legeak Nafarroan 300 banatzaile kontratatzera behartzen dituela jakinarazten du. Bestalde, txertoa hartuz gero, ospitaleratzen diren kasuak 8%tik 2% murrizten direla ere azpimarratzen du azalonek. Gai aldatuz, osasunaren debuterako 38 graduko aurreikuspena egiten dutela iragartzen du Notiziasek. Gainera, haizen musikak kaleak hartzen dituela ere aipatzen du, baita San Cristobal ermita estali gabe dagoela ere. Amaitzeko, erloju baten barruan ezkutatuta 6 hilabete eman zituen pertsonaren inguruan aritzen da egunkari hau. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularrak dioenez, txertaketa erritmoa moteldu eginda Nafarroan, eta txertorik hartu ez dutenei lehen baien jarri behar zaiela deritze osasun sailak. Argazkiaren bidez, 40 graduak Nafarroan direla gogorarazten du. Horretaz gain, Kazkabarrak, Kabanillasen eta Fustinanan eragindako kalteengatik gutxienez 245 parte jaso direla jakinarazten du azalonek. Baita patinete baten jabea kondenatu dutela ere, turismo batekin talka egiteagatik. Bestalde, egoitzetako langileei astean 2 COVID proba eginez zaizkiela aipatzen du. Gai aldatuz, osasunak La Ligako funtsa babesten duela jakinarazten du egunkari honek, eta Manu Sánchez berriz ere orbita gorrian dagoela aipatzen du. Azkenik, Rokopolis mota horretako Espainiako instalazio bakarra dela jasotzen du azalonek. Gara aztertzera pasako gara. Titularra 100 kasuetatik ospitaleratutakoen ratioa 175 murrizten dela da. Argazkian, besarkada bat erakusten du, mende laurden igaro ondoren, Andoni Murga aske geratu baita. Bestalde, martxoaren 3ko memoriala edukiz betetzeko ideia lehiaketara deituko dutela jakinarazten du egunkari honek.
Eta gai aldatuz, MásMóvilek lehen orduetan Euskaltelen telebista saltzen duela ere jasotzen du gaurko azalak. Amaitzeko, gaur, herriberan, temperatura 42 gradutaraino irits litekeela azpimarratzen du. Eta berria ikusten bukatuko dugu. Albiste nagusiak eskubideak jasotzeko abiapuntua azpimarratzen du, Riderren legearen harira. Bestalde, txertatu ez diren zahar etxeetako langilei buruz gaur erabakiko dutela jakinarazten du azalean. Horretaz gain, Urnietan, Asier Nieblaren hilketan genero astungarria kontutan hartzeko eskatu dutela ere aipatzen du berriak. Eta azkenik, Bosnian gerrako eztabaiden soka luzean korapilatuta dabiltzala jasotzen du. Pasa gaitezen orain gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikustera. Gaur hegoaldean beroa handia egingo du. Zenbait lekutan tenperatura maximoak 35 gradutik gorakoak izango dira. Ebro ondoko eskualdean baliteke 40 gradu ingurukoak izatea. Kostaldean aldiz ez du berorik egingo eta tenperatura maximoek berdintsu jarraituko dute orokorrean. Hegoaldean eguzkia jaun eta jabe izango da. Arratsaldean bero hodei batzuk garatuko diren arren. Arratsaldean Pirineoetan ekaitzen bat leher daiteke. Iparraldean zerua tarteka hodeitsu egongo da, behe hodeiekin. Eta bihar, ostiralean ere, giroa sargoria izango da barnealdean, baina baliteke zenbait tokitan tenperatura maximoak gradu pare bat baxuagoak izatea. Iparraldeko tenperatura maximoetan aldaketa handirik ez da izango. Eguzkitsu egongo da, egunaren hasieran iparraldean behe hodeiak ugariak izango dira, baina eguerditik aurrera ostarteak zabalagoak izango dira. Arratsalde gau partean hegoaldean bero hodeiak garatuko dira. Orain hodei magoa etorri da gure platuera. Kaixo, Odei. Kaixo, egunan zer moduz. Zer moduz? Ongi? Oso ondo, oso ondo. Bai, zer moduz dabil uda? Ondo gabiltza hortxe pixkat. Gelditu gabe eta gozatxuak egiten, magia eramaten lekutara, uzten diguten lekutara, beraz. Pozik. Bai, jendeak badu gogoa magia ikusteko. Bai, jende badaka kulturarako gogoa. Ikuskizunak ikusteko, musika entzuteko, zuzenekorako gogoa daka. Eta pilo eskartzen da. Zuk sumatu duzue hori agian... Bai, pandemia ostean asko. Bai, gu aurreko urteko ekainean hasi ginen, justu, deskonfinamenduaren tarte horretan, hasi ginen, eta nabaritu genuen jendeak, gogo handia zekala, ikuskizun bat ikustera joteko antzoki batera, frontoi batera, plaza batera, eta berrez pixkat normaltasun hori sentitzeko. Bueno, dena denez, magia askotan antzokian egiten da, eta jendea eserita, orduan agian ez zenuten hainbeste somatuko, ala bai somatu? Bai, somatu genuen zen, guk askotan frontoietan ibiltzen geha, plazetan ibiltzen geha, eta pixkat desberdina zan dana. Ez bakarrik distantzia publikoan eta dala gehien entzun dena edo esateatik. Adibidez maskariana, bazuk ez duzu publikoaren erreakzioa ikusten, bai barreak somate dituzu, harridura, ikurra edo batzutan nolabaiteko hitz batzuk esatu dute ez dut gomezan, holako gauza. Eta hori bai somatze duzu, entzute duzulako, baina ez duzu publikoaren aurpegia ikusten. Orduan, arraroa zen hasieran, orain ja pixkat ohitu egin geha, baina orain bakalean direnean askok maskariak entzen dutela zen aldenez, ketze dituzte, eskertzekoa da berriz ere, zure publikoaren aurridura aurpegiak edo, azkenean eskerrak emate dizute aurpegiarekin, orduan hori eskertzekoa da. Eta ez zenuten ikasi begiradak irakurtzen. Bai, magoia hori egite dugu pixkat, begiek asko esate dute, eta kasu honetan asko esaten zuen irribarrearen, ikurrak, baina ez da berdina, Eta gian moldatu behar izan zen ituzten emanaldian. Bai, ikuskizunak asko, zengo ikuskizunak oso parte hartzailea dira, eta hau gertatu zenean, guk bilara bat izan genuen, eta erabaki genuen lehenengo gauza zen, ez genuela parte hartasun hori kenduko. Jendea jarretu behar zuen estenatokera igotzen, eta gu jarretu behar genuen gauza horiek egiten. Orduan, orain gure helburua zen nola egin hori modu ziur batez, ez? Eta, protokolo batzuk jarri genitun, gela, maskarilla, pixkat kalekuak estenatokera eraman da, baina desinfekzio puntu oso garrantzitsu batekin objektu guztietan, eta lortu dugu eta publikoa jarraitu du ikusten, pixkat, guk ematen dugun esperientzia hori, pixkat arraroa, ez da, zen baten magoak maskari ipintzen du, edo gela behar dio laguntzaile bati, baina jendeak ulertzen dut dela
azkenean hori ordaindu behar dugu, hori egin behar dugu, aurreko esperientzia izaten jarraitzeko. Ja, bueno, denen, egongo zarete ez esperoan, ez? Suposatzen dutean noiz egin daiteken guztia. Bueno, bai, esan bezala, ohitu egin geha pixkat, ez? Eta esaten arraroa da, ohitu egin gehala honetara, pena mateu, ezta? Baina lortu dugu lana egiten jarraitzea, eta baita, hori, publikoa programatzaileak eta guk kontratatzen gaitu zenean, esperientzia berdin izatea. Pixkat puntu arraro horrekin, baina nik uste dut ja publikoa baita ohitu egin dela, emanaldi batera joten denean, olako gozak ikustera. Eta gero, emanaldi edo ikuskizun desberdinak, ez? Eskaintzen dituzue. Bai, ikuskizun ezigarriak eskolentzako, badakau bat, ez pluralian ez, ikuskizun ezigarri bat eskolentzako urari buruz, oso politia danaz, ingurumenari buruz egiten dugu, kutsadurari buruz eta bar. Gero baitugu moldagarriak ditzen dugun ikuskizunak, ia edozein tokitera eraman aldirenak. Zeren arabera moldatzen dituzte ikusleen arabera? Ez, moldagarri dira espazioetara, eraman daiteke frontoi batera, kalera, antzoki batera, eta ero baitugu antzoki ikuskizuna, zen bakarrik antzoki baten egin daitezke zen teknikoki zaila dira, eta teknikoki bakarrik eramangarri dira antzoki batera. Eta, igande honetan baduzu ez, emanaldi berezi bat? Tokia behintzat berezia da, eh? Tokia, emanaldia eta dana, agerpena ditu diogu, aparizion. Ikusizun berezia da zen bakarrik egun batean egingo dugu, bertan, eta printzipioz ez dugu errepikatuko. Hori esaten dugun guztietan, azkenean beti suertatzen da moduren bat edo, norbaitek eskatzei zu egitea edo, baina printzipioz ez dago errepikatzen. Oinako deietan zikloren barnean dago, Baluarte Fundazioak Nafarroako Gobernuak bultzatutako programa kulturala pixkat aurreko urtean sortu zana kultur sektorea berpizteko eta bultzatzeko. Eta aurten bigarren edizioan ematen da aurrera, guk aurreko urtean egon ginean gure ikuskizun batekin esatagatik magia pixka normala, gure erara, baina magia ikuskizun bat zen. Eta kasu honetan, magia da, baina teatralizatu nahi izan dugu pixka, Tibaseko gazteluan izanen da, igandean gaueko 9:00 sarrerak agortuta dara, beraz, sentitzen dut superbizkora agortu dira. Baina egingo duguna da pixkat, mamu bat gazteluan dagoelaren aitzaki horrekin, pixkat 50 minutuko ikuskizun bat aurrera eraman. Etortzen da jendea betiko ikusiko du, more asko, desastre pillo, komedia da azkenean, ez da beldurrezkoa. Pixkat hautsi nahi dugu estereotipo hori, ez? Beti mamua bortitza da, beldurgarria, itxusia eta holakoak. Eta kasu honetan pixkat kutre edo patetiko izanen da, bai. Orduan ez, aurrentzako beti bezala familiarra. Agian aurrek sustotxoren bat hartza dute, baina helduek agian ere bai, oso divertigarra izango da ziur. Orduan prestatu duzu ikuskizun bat, pentsatuz Tibaseko gazteluan. Hoi da, gainera, esan bezala tematizatuta dago, Tibaseko gazteluaren historioa pixkat kontantzen du, oso gainetikan, baina pixkat bai, eta lan handia izan da bakarrik egun baterako, baina gogokin hartu genuen, zeren, proposatu zegoenean pixkat zikloa eta ikusten nondik norakoak izango zen, batez ere lekuak, zen monasteri bat, gaztelu bat, esan horrelako zerbait egiteko unea proposa da, zeren askotan gaztelutan egin dugu, emanaldi bat, zen azkenean herri txikiek adibidez, gazteluko patio dakate herriko plaza bezala. Eta oso politia da, baina ez duzu, honekin zerbait tematizatu albaldin bada, eta orain iritsi zaigu aukera, probestu egin dugu. Esan bezala ez, sarrerak agortuta daude, orduan agian bai errepikatu beharko duzu, ez dugu guk erabakitzen, zergaitik ez, guretzako plazerra izango litzateke, gainera, ez bakarrik Tibaseko gazteluarekin egingo dugu, baina moldatu daiteke beste gaztelu batzukin, gainera gaztelui buruz egingo dugu ikuskizunean, Nafarroan gaztelu pillo ditugu, eta zergaitik ez? Eta nola sortzen da mota honetako ikuskizun bat? Bereziki ez magiaren aldetik, nola? Guk ja badakau beste ikuskizun batean mamu bati buruz hitz egiten duen joku bat edo esateagatik, eta esan genuen, hau puntu nagusitzat hartuta, zergatik ez dugu orain bere inguruan ikuskizun bat sortzen, baina istorio bat daukana. Hau da, ez joku solteak eta sketch moduko batzuk, ordu bat osatzen dutenak, baizik eta narratiba bat daukana oso suabea, orain jendeak ez etxoitea, ipuin bat, superdana, ez, baina bai aitzakia, esan bezala aitzakia da, ezta? Azkenean mamua agertzeko edo esatagatik, mamua bertan, agian ez dakigu ikusiko dugu, ez dugu ikusiko zerbait ingo, ez dakigu, hori da.
Eta magia ikuskizunak nola prestatzen dira? Nola sortzen dituzu truko berriak, ala gauza berriak? Bueno, bi modu daude pixkat esateatik. Batzuk erosi egiten ditugu eta gero guk gure modura egiten ditugu, aurkezpena edo esateagatik, gure rolloa ematen diogu, ezta? Eta beste batzuk bai sortu ditugu, guk batzuk sortu izan ditugu, eta azkenean askotan dira kaletik zoa, zerbait ikuste duzu, ideia bat etortzen zaizu burura, eta esatezu, zergaitik ez. Alda, eta orduan hasten zea, adibidez, orain bukatu dugu lan, ideia batzuk hilabete bat iraute dute sortzen, eta beste batzuk 2 urte. Denetari dago. Eta adibidez, aurreko urtean nire lankidearekin eta lagun batzukin oporretan geunden Frantzian, eta kotxean itzultzen, gelditu ginen deitzen dela La Venecia Verde, Burdeos onduan, eta denda batean ikusi genuen objektu bat, eta esan genuen, zergatik ez honekin, zaitik ez dugu. Eta Burdeosetik ona, Iruniera buelta osoa kotxean izan zen 5 laguna, zen lagunak bat zegoen bere ama egitegu gure bestuarioa. Eta beste lankideak egiten du mekanika pieza guztiak edo eta ingenieritza diseinuak. Eta horren izan zen, buelta osoa kotxean, esaten, hau egin daiteke hola, eta zergatik ez dugu egiten hola, eta bukatu dugu ideia, orain dela hilabetetxo pare bat, ekaina hasieran bukatu genuen ideia. Orduan, bai, eta gure ikuskizun berrirako doa, esanetuko dugula 2022an, bai. Jaitzen dugu etorkizunean. Eta hortxe sartu dugu, eta horrelakoak, bazkenean, gauza bat ikusten duzu, edo filma batean zerbait, batzutan ez dira ez da obiektua, edo esaldi batzu dira, eta ez duzu, zer ona esaldia, ezinezkoari buruz, eta detaila dira, detaila. Oso zaila dirudi, da, gero, buelta asko eman, ez, eta... Bueno, ez uste. Niri magia baino gehien gustatzen zaidan sortzen da aurkezpena, gidoia, komedia momentua, kutrerio momentu hori ematia, baina hala ere elegantea izatea, publikoak ateatzea esaten, ikustuzun elegantea izan da, baina hala ere badaka hori kutrekutsu bat edo desastrekutsu bat beti. Eta niretzako hori divertigarriagoa da magia baino. Niretzako joku batek ez baldin badaka karga komikoa edo karga komikoa izateko aukera, niretzako ez du balio beste magoentzako, ziur baietz, baina niretzako karga komikoa izan behar du, ez du balio bakarrik jendeak esatea, ala, ze gertatu da. Jendeak esan behar du, ala, ze gertatu da, baina ze ongi pasaet. Orduan, hortxe da pixkat ekilibrio bilatu behar izana. Ez, trukoen inguruan antolatuko duzu beste guztia, nola sortze prozesu hori, zer pentsatzen da edo erabakitzen da lehenago? Bai, pentsatu itea jokuak iraupena oso garrantzitsua da baita, zen azkenean ezin dugu egin 2 orduko ikuskizun bat, publiko lortuko luke, bueno, ez dakit, agian ez, baina ez dugu nahi, 2 ordu ez dugu hori ginen. Baina bai, kontuan hartzitugu, dena hasten da jokuengatik, baina askotan ikuskizun berri batien behar dugunean zerrenda bat egiten dugu ideiekin, baina askotan kanpoan gelditzen da ideiaren bat, zeren karga komikogatik ez daigu interesatzen adibidez. Agian jokua oso ona da, baina momentu horretan ez daigu interesatzen eta kendu beharra dago. Beste batzutan ez dugu karga komiko bilatzen, beste batzutan sentimentaltasuna bilatzen dugu edo jokuak hori puntu politia izatea, goxoa, intimoa, eta orduan ez daigu enkajatzen, kanpora eraman behar dugu. Estruktura bat, bai, azkenean ekilibrio bilatu behar dugu, baina ez joku bakoitzeko, baizik eta ordu eta 10, ordu eta erdiko ikusizun batean. Eta, nola iristen da bat mago izatera? Akats batengatik, kasualidad ez pixka bat, danak izan nik 6 urte nituen, eta oporretan geunden mago bat zegoen hotelean, tipiko minidisko lakotan, eta esan zuen, laguntzele bat behar dut. Eta nik esan nuen, zergatik ez. Gurasoak flipatuta, zen ni oso lotxatia naiz. Bueno, orain ja ez, baina txikitan oso lotxatia nintzen, eta gurasoak ez duten ulertzen, zergatik esan du baietz da. Atera nintzen, oso gaizki pasa nun. Egia da orain, profesionaltasun ikuspegitik begiratuta mago horrek, agian nik arrazoian neukan gaizki pasatzeko zen, pixkat. Lotxatia nintzen eta gainera berak egin zituen gauzak, baina bueno. Ni negarrezko nintzen lo egitera, lotxagatik batez ere, gurasoek genekigu hau gertatuko zala, baina hurrengo egunean altxatu nintzenen noetik, amari izan nion esaldi hori da, magoa izan nahi dut. Baina bueno, amak, bai, irakasle izan nahi nuen, suhiltzaile, futbolari, betiko zerrenda tipiko horiek, eta magoa bat gehiago zen. Baina, hilabete batzuk geroago nire urtebetetza zen, magia kutxa bat erosi zuten, denok ezagutzen dugu. Orain jara denok ez, gazteok ja magia borrasoi ez dakate, ez modan ja kentzen nahi da hori pixkat. Baina, azkenean urteak pasata, 14-15 magia kutxa izan dituen etxean. Beti urtebetetzetan edo tal, kutxe. Bai, eta 11 urte nituenean, ama eta biok pausu bat eman genuen, amak esan zago, zerratik ez dezu mago batekin hitz egiten, emanaldi bat bukatzean, zen guk astero magia ikusten genuen. Irunian edo inguruan magia zegoen, joatekin. Zergatik ez dezu
zerbait galdetzen edo... Venga, ba, eta magia denda bat gomendatu zidaten, liburu bat baita oso magian hasteko oso ona, oso proposa dana, nik orain gomendatzen duena galdetzen datenean. Eta horrela hasi nintzen gauzak pixkat investigatzen, hortiken arakatzen, eta lehenengo emanaldia egin nun 11 urterekin, 12 urterekin, familiarentzat jaunartze batean, eta gero hortikan pixkat rebote, ez? Familia Altsasukoa da, Altsasuko eskola batera, gero Txarreranatzeko plazara, gero eta hortik pixkat gaur arte. Nork esango luke, ez? Kasualidadez, dana pixkat kasualidade zerrenda bat izan da. Momentu txar bat pasata gero, erabakitzen nuen. Bai, arraro izan zen erabaki hori, baina nik uste pentsatu nula nik gaizki pasarazi nahi dut jendea. Orain ez da horrela, baina nik uste olako zerbait izan zela, baina bai, zen aurkitu nuen ez dakit denbora pasa interesgarri bat, kutsartzen zenuen, hastan zen niri bideokonsolak eta ez nituen, edo bai, batzuk bat nituen baina ez nituen erabiltzen, ez zitzezkean gustatzen. Orduan bat batean, aurkitu nuen hori irakurri alzenula zerbait eta saiatu egiten, zan kruzigrama bat egitea bezala, baina grazia gehiagokin zeren, ez den paper bat eta idatze bezik eta obiektuak erabili, eta horren esan, hau supertxulo da. Orain ja ez da hola. Bueno, entxaiatu behar zen. Gauza zen, jendeak uste zuen kutsa horiek zuk irekitzen zen ditula, eta irakurtzen zenun behin, eta jazta. Eta ez, irakurri behar zen hainbat alditan, beti ez zegoen oso ondo azalduta, beraz baita zuk bilatu behar zenun egiteko modua, pentsatutat zegoen, inork ez ditu kutsa horiektako joku guztiak egin, inork. Ez zinezkoa da, batzuk badaude, ez da profesional izan behar, baino, bai izan behar dezu trebezia nahikoa. Baina, hor zegoen grazia ez, batzuk errasak ziren, beste batzuk ez, orduan zuk pikatu behar zenu zure burua. Eta eta nik uste hortikan atera zala dana. Gero komedia asko gustatzen zait, antzerkian, zineman. Nik magia irakurtzea asko gustatzen zait, baina komedia irakurtzea eta nola komedia gidoiak egitea eta holakoak gehiago gustatzen zaitu nendikan. Orduan, niri betean gustatzen zait jendea barrearaztea, txikitatik eskolan nintzen elpelma tipiko beti dagoela txisteak egiten eta holakoak. Eta ni uste hortikan etorri zala baita. Zen nizan, jendea barre egitea nahi dut, baina magiarekin jendeak barre egiteko, baina gainera harritu egiten da. 2x1, hau brutala da. Biak egiten baldin badakizu. Eta orduan nik uste hortikan etorri zala pixkat bai. Eta gaur egun Nafarroan magiaren mundua? Hortxe gabiltza, bai, badago. Magian beti dago profesionalak, amateur edo afizionatuak oso politia dela, baita, eta bai, hortxe gabiltza, merkatua dago, pixka lan egiten dugu, lan egiten. Honekin, beraz, publikoari magia asko gustatzen zaio. Zeren dana zuzenean ikuste oso berezia da, antzerkia, dantza, baina magiak badaka beti puntu bat, zuk telebistan ikusten baldin baduzu, jendeak beti pentsatzeu, kameran, edizioan, zerbait dago, olakoak. Zuzenean ikusten baldin baduzu, ez dago zalantzarik, orduan. Eta gero badago jendea, gutxi, baina badago jendea, parte hartza gustatzen zaiona, estenatokira ateratzea, helduei buruz egiten dut. Aurrek gehienek parte hartu nahi dute. Eta heldu horiek parte hartzen dutenean, asko gustatzen zaie baita, zen dago esperientzia, milimetro batera egin dut, eta orain bai hemen ez dago edizio, ez dago zerta hemen nago, hortaz. Bai, nik uste jendeak asko eskertzen duela zuzeneko magia, bai. Eta badago maila altua, hemen? Bueno, bai, nik uste baietz, bai. Hemen badago ez bakarrik Nafarroan, Euskal Herrian baita, badaia mago nahiko, eta nik uste duena gustatzen zait, hortaz, bai. Eta ondorengoak ere etorriko dira? Gazteok hortxe dabiltza, hasten, bai, niko 24 urte ditut, gazteen taldean sartzeko denbora dakat. Baina bai, orain hasten nahi dianak afizionatu modun eta baita, ideia hortxe da politia dare, eta zergaitik ez etorkizunean agian, lan asko egin behar da, hoi bai, ez da bakarrik magia ikasi, gauza asko egin behar dira, baina zergaitik ez. Eta ikusleak beti egongo dira? Ikusleak beti egongo dira, ikusleak zaindu behar dira. Hau da, ikuslei gauza onak eman behar zaizkie, hurrengo egunean berriz magia ikusi nahi izateko. Bestela, mago bat ikusten baldin badute eta zein duen, hurrengoan pentsatuko dute ikusitakoa bezala izango dela. Horren, zaindu behar dira beti, baina Nafarroan ez bakarrik magian, kultur sektore oso politia dakau, konpainia brutalak ikuskiztun superpolitekin, eta ikusleak oso ondo ikuta daude. Hortaz, eman behar diegu kalidadezko gauzak, bai. Eta badaude ikuskizun asko, adibidez ez, Oñako Deietan programa honek pixkat bilatzen duena hori da, ez? Claro, Oñako Deietan programak badaude konpainia pillo, disziplina desberdinetakoa, zirko, antzerki, magia eta dantza.
Eta ez gaude guztiak, asko daude horrez daudenak, hortaz behatu zelako zerrenda eta konpainia bakoitzak ikuskizun bat baino gehiago ditu gehienek eta danak oso onak, gehienak ikusiak eta bikainak. Hortaz, Nafarroan badakau zorte handia, zen oso kultura aukera anitza daukagu, bakarrik hemengo konpainiekin, gainera gero kanpokoak ikusteko aukera ditugu eta bikaina dina baita, baina bakarrik hemengoekin badakau aukera pillo. Eta horrelako programak beharrezkoak direla iruditzen? Beharrezkoa dira, beti beharrezkoa dira, eta gainera baimentzen baldin baute, mota hauetako ikuskizunak herri txikitera eramateko, oraindik gehiago. Herri handiek gehiene programazio erdi normala daukat, hilabetero, bilabetero, hala ere, beraik, laguntza dituztetan noski, baina herri txikiek baita, eta hala ere, kultur sektoreak bultzatzen dituen edozein neurri beharrezkoa dira, eta holako programak oso baliozkoa dira baita, proposamen berriak eramateko, leku desberdinetara eramateko, guk oso eskertuak gaude Nafar Gobernura, Baluarte Fundazioa eta proiektu hau posible egin duten guzti hori, bai. Gainera, bigarren urtez, beraz? Claro, gainera bigarren urtez, eta erdi finkatuta ja, proiektu solido bat bezala, zeina aurreko urtean nola esperimentu moduan atera zen egoeragatik. Hortaz, politia da ikustea baita egoera hauetan, horrelako zikloak agertzen direla berria dien zikloak, uda oraindik kulturalki gehiago osatzen dituztenak, eta badirudila, urteekin hortxe mantenduko diela, beraz, oso interesgarriak, bai. Orduan, primeran, eta igandeko gain, ez dagoela sarrerarik, baduzue beste emanaldirik hemendik gutxira? Hortxe gabiltza, bai, nik esango nuke webgunea bilatzea edo sare sozialetan, Odeimagoa, gaur egun, nik horatzea txikia nintzen, txikia, bai, 12 urtekin txartelak ematen zen dituela, kartoizko txartelak, orain jasaten baldin behar zuen dire, Odeimagoa, Magodei, ez baldin behar ez dut euskara, interneten jarrita, ja hortxe informazio guztia du, sare sozialak, bertan data jartzen dugu webgunea, hortaz, Odeimagoa interneten jarri, webgunean sartu agendan, baino aukera pillo, bai, izango ditugu elkar ikusteko, ziur. Eta merezi du, ez? Hori publikoak esango, nik oso ongi pasatzet, eta publikoaren harrera edo erantzuna oso ona da. Nik barreak entzute ditu, ni oso pozik juten ez lekutatik, beraz, gonbidatuta daude, behin ikustera, geroz bali baute itzuli nahi, baina ez itzuli eta esan, hau... Aukera eman beharko zaino. Hoxe, bintzat, lehenengo aukera bat, bai. Ez dakitez, zerbait faltatu izan den, aipatzeko? Lasai. Bestela, hementxe utziko dugu. Hementxe uzten dugu. Ez bakarrik Odeimagoa ikustera jutea, baizik eta Oñako Odeietan zikloan dauden emanaldi guztiak ikustera jutea, zeren emanaldi oso berezia daude, eta bateon bat ni bezala errepikatuko ez dana, eta berezia diana, leku berezitan, beraz, hortxe Baluarteko gugunean sarrerak eta disfruta honoski. Mila esker. Mila esker zuei. Odei eta primera joan dadila guztia. Berdin. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Etxaurin, larunbatean, A2 pilotak antolatutako emakumezkoen pilotako plazako finalerdiak jokatuko dira arratsaldeko 7:00. Salsamendi eta Orbegozo, Arrizabalaga eta Mendibururen aurka arituko dira lehian. Uharten, bihar, Iratxo bakarlariaren kontzertua egongo da arratsaldeko 8:30 Ferialeko plazan. Sarrera doakoa izango da, baina edukiera mugatua. Eta bestalde, hitz eta pitz programa antolatu dute, euskararen erabilera sustatzeko jolasen programa aire librean. Abuztuaren 24, 26, 31 eta irailaren 2 izanen da, goizez Elferial plazan. D ereduko 6 eta 12 urte bitartekoi dago zuzendua, eta izen emateak abuztuaren 18 arte egin daitezke euskara zerbitzuan eta 15 euro ordainduz. Iruñeko udala egun hauetan amaitzen ari da aluminiozko 18 leiho eta pertsiana zahar zubi termikoaren hausturarik gabekoak aldagarriak diren beste batzuekin ordezteko lanak. Horiek guztiak Garzia Galdeano ikastetxe publikoko lehen solairuan. Eskuhartze hori hiriko haur eta lehen hezkuntzako ikastetxetako hobekuntza eta egokitze lanen parte da. Izan ere, uda aprobetxatzen da eskuhartzeak egiteko, lanek ikasturtean eraginik izan ez dezaten. Garzia, Galdeano eta Iturrama IP ikastetxeetan ia amaituta dauden lanei gehitzen zaizkie beste ikastetxe batzuetan gauzatzen ari diren lanak. Hala nola,
San Juan de la Cadena Ipeko jantokikoak, San Francisco eskolakoak eta San Duzelai Hegoalde eta Maiur ikastetxe publikoetakoak. Ikastetxe horiek 2280 ikasle inguru hartuko dituzte irailaren hasieran. Guztira, 7 ikastetxe horietan egindako hobekuntza lanetan 936.000 euro inbertitu dira, komunak zaharberritzeko eta leihoak eta arotzeria aldatzeko oro har. Nahiz eta uda honetan ere guneak egokitzeko 2 proiektu zehatz egin diren 2 ikastetxetan, hezkuntza komunitateak hala eskatuta. Eta bestalde, gai aldatuz, Iluna-Iruñean zikloa aurrera doa ostiralean 8etan Oko Andre Mariaren plazan Neonimusen Viajeros del Tiempo ikuskizunarekin. 4. jarduera da Iruñeko udalaren udako programazioaren barruan 5. edizioa egin duen zikloan aurten aurreikusitako 5 saioetatik. Iluna-Iruñean zientzia, artea, teknologia berriak eta energia berriztagarriak uztartzen dituen familiendako programa bat da. Neonimusek bihar ordubete iraunen duen kontzertu bat eskainiko du. Denboran eta emozioetan barna nabigatzeko esperientzia bat izanen da. Itsas sakonetik hasi eta gaur egunera arte, oinarri zehatz batekin. Giza zelulak oroitzapenen gordailua dira izarren jatorritik abiatuta informazioa biltzen historia zeharkatzen dutenak. Saioan, teknologia elektronikoa eta ezohiko instrumentuak, ezurrezko txirulak, plastikozko hodiak, itsas kurkuiluak, adarrak, sardeskak eta abar uztartuko dira. Neonimus, Silverius de Uraren musika proiektu berezia da, eta ziklo honen aurreko edizioetan ere izan da. Gizon batek bakarrik, Loop Station baten teknologiari esker biderkatutako bere zuzeneko ahotsarekin musikaren historia zeharkatzen du, eta soinuak eta ritmoak sortzeko balio duen guztia erabiliz, bere arnasketatik edo ur-tantetatik hasi eta objektuak, hezur bat, zuhaitzak edo hodiak kolpatzeraino. Horrekin guztiarekin, xamanen kantu erritual difonikoetatik hasi eta egungo hitetaraino iristen diren doinuak konposatzen ditu. Orain, Atikus Antzerki Konpainiako Inigo eta Itxaso aktoreak ditugu hemen, gurekin platoan. Kaixo, Bikote. Kaixo, egunon. Zer moduz? Pues ondo, nahiko ondo. Udaran, beti ondo. Udara beto. Asko zabiltzate lanean, nola dago kontua, ez, antzerkiaren munduan? Bueno, uda beti da lasaiagoa, ez? Azkenean, normalean gu egiten ditugu antzezlanak ikasturtean zehar instituto eta... Normalean, instituto eta eskoletan, antzokietan baita ere. Eta orain ari gara, konpainia bezala beste obra bat ekoizten, probesten dugu horretarako. Eta gero, bueno, azkenean badukagu 22an, ez? Bai. Osa, azkenean baita udak dira Atikus konpainiarentzako como ensaio periodoa. Hori da. Zatik nola aitortzen gara, pues, Iruñara eta libre gaude, pues da como ensaio periodoa. Eta gero, kurtsoan zehar dira, en plan, funtzioak. Hori da. Orduan orain zabiltzate obra edo lan berri bat sortzen? Hori da, ari gara obra berri bat ekoizten, deitzen dela La Gran Quijotina. Eta horretan, klasikoan oinarrituta, Cervantesen klasikoan oinarrituta, baina, bueno, pixkat, pues, buelta batekin. Bai. Vale. Orduan zuek ze aritzen zarete bereziki, esan duzu institutuetan eta horrela, ze antzerki mota egiten duzu orduan? Bada antzerki mota oso bideratua gaztediara. Osa, sobreto, pues, gai fresuako egunerokotasunean dauden gai berriak tratatzen ditu, adibidez, pues, transgenero mundua edo orain COVID-arekin, pues, gertatu zen eta gertatzen ari den pues, guzti hau de hainbeste iritzi eta pues, azkenean txokatzen den mundu hori pues, como oso direkzionatuta pues, eguneroko gaiak tratatzea. Hori da, zarterekin lotuta dauden bai, gai guztiak, ez? Osea, pues, azte hori autobus ateratzenean, pues, gure zuzendaria Angelek idatzi zuen obra bat.
eta zeuzkan transgenero pertsonaiak eta hitz egiten zuen transgenero munduari buruz, eta obra honekin COVID-aren inguruan hitz egiten dugu, da, como... Hori da. Orduan zer dira, pixkat ez zitzaileak, ala kritika egiten duzue, ala hausnarketara bideratuak? Pixkat denetarik, ez da? Osea, azkenean badago gizartearekiko edo gizartean geratzen ari denarekiko lotura oso estu bat, ez? Eta azkenean horren kronika edo horren horri buruz hausnartzeko eginak daudenak, baina ez pedagogikoak, bai badukate pedagogia puntua, baina ez da bakarrik, horrela pentsatu behar duzu edo, alan, ez, bada, begira, hau da geratzen ari dena, gero zuk pentsatu nahi hori da, horrela zer, ez. Osea, atikus baita, eraikitzen da errealitatearen inguruan, osea, como gertatzen denaren inguruan, orduan, azalaritzen dira, iritzi ezberdinak, baina posizionatu gabe, ez da. Da, como refleksio handi bat. Eta irekia. Bai, irekia hori da. Azkenean bakoitzak berea ateratuko du, baina... Baina beti badauka elkartasunaren aldeko eta askatasunaren aldeko aldarriak. Hori da. Balore batzu oinarri hartuta eta horren inguruan gero. Bai. Gure gizarteari begira, zer gertatzen ari den kontziente izan, gertatzen ari denarekin, eta gero, gizarte libreago eta eskuzabalago baten alde, ez? Bai, beti horren alde. Hori da. Eta hori nola lortzen da, ez? Hori egitea, ze tresna erabiltzen dituzue edo agian ezakitu morea, gorputzaren... Angelek erabiltzen du asko, baita dantza eta espresio korporala. Bere puestan eszenetan beti erabiltzen du dantza, bera etortzen da baita ballet mundutik. Osea, beti jartzen du dantza eta titereak erabiltzen ditugu pillo. Bai, ze bere gainera ikasi zituen arte ederrak, berez, unibertsitatean, orduan baita ere, estetikoki, bisualki eta dena egiten du berak bere eskuekin, sortzen du, ez? Bai, mundu hori. Hori da, mundu guztia, ez? Orduan, hori da, pixkat denetarik, ez? Baina beti poesia puntu bat badago, musika beti hor baita ere, musika, dantza, eta hitza baita ere, karo. Bai. Orduan esango zenukete zuen konpainia desberdina dela? Edo desberdintzen da? Bai, egia esan bai. Osea, antzerki egiteko modu espezifiko bat dauka Angelek eta Atikusek. Bai, Asun eta Angelek beti daramatzate 40 urte eta... Bai, Nafarroan lan egiten, eta daukate bere bidea, como nahazten dute como lo plástico con títeres eta escenografia, con música, danza, poesia, texto, antzerkia. Bai, badauka izaera, ez dakit ez berdina den edo ez, baina badauka izaera nahiko... Bai, en plan... karakteristiko... hori da. Azkenean hainbeste urte, azkenean bilatzen duzu zure, ez? Esateko modua eta gustora zaude hor, zurekin bat egiten du, eta aurrera. Eta zuentzat, konpainiaren parte izateak, ez? Zer esan nahi du? Zer suposatzen dizue? Oportunitate, sentitzea oso... berezia en sentido de... zorteduna izatea. Zatik, azkenean dira, Nafarroan ez da hainbeste konpainia, 40 urte daramatera lan egiten. Ja Nafarroa da txikia eta antzerki mundua txikiagoa, orduan da, aukera superona, hori da. Eta ikasteko eta... Hori da. Bai, azken, ni adibidez Atikusekin eramatu bizitza osoa, ez, ni antzerkia deskubritu nuen haiekin, eta gero joan nintzen atzerrira ikastera eta bueltatu nintzenean, haiekin lan egitea berriro zen, esaten duen nahi baita ere, eskola batean jarraitzearen modukoa, ez? Zain beste urte daramatzate, non egunero da ikasteko aukera berri bat, ez? Eta naiz eta batzutan gertatzen da, ez, gure kabuzeren nahi dugula egin gure proiektuto txikiak edo, gure hori da. Baina zaila da, ez? Ez baduzu izen bat, ez?
pues mundu honetan sartzea, ez? Orduan haiekin bada aukera profesionalki lan egiteko eta baita ere ikasteko pilo bat. Bai. Eta, bueno, esan dugu ez, institutuetaz gain, datorren igandean bai baduzuela, ez? Hori da, bai. Obra bat edo Nabaskoitzen, ez? Hori da. Eta hau dago Oñako deietan Nafar Gobernuaren programaren barne. Hori da, bai. Bueno, eta zer egingo duzue egun horretanan? Zerki oso politak. Antzerki oso berezi eta lijurak garri bat. Bai. Bada, Romeo musuko tuta, deitzen da antzerkia, eta egingo dugu erderaz, baina euskarazko bertsio ere badaukagu. Eta, bueno, bagara Romeo eta Julieta. Bai. Eta horretan pizkat oinarrituta dago, ez? Eta izaiten da koronavirus, ala ja ez da erabiltzen hitz hori, osea, COVID-aren inguruan. Hori da, bai. Bai. Egiten du kronika bat, ez? Ze azkenean, Hori da. osea, badago oinarrituta klasikoan, ez? Shakespearen Romeo eta Julietaren klasiko horretan, edo hori da abiapuntu bat, ez? Baina gero badira, bi meloi saltzaile familia, Bai. ez? Osea, berez gainera obra hau, berez Atticus konpainiak egin zuen duela, ez dakitzen bat urte zirela bi familia, bi meloizentzaile konpainia eta elkartzen dira plaza batean eta dira como la rifirrafe de la competencia. Claro, hori da. Eta bera hartu zuten baita obra hau, osea, eta nahaztu zuten COVID-aren gaiarekin, zatik como que venía al caso eta... Claro. Da como... Idatzi zuen COVID-aren... Lehenago. Bai, meloien historia hori, deitzen zela el melonero uste dut, edo... Bai? Hori idatzi zuen aspaldi. Aspaldi, bai. Duela igual 15 urte edo. Eta gero, hori eta Romeo eta Julietaren nahasketa eginez, eta COVID-aren egoera bizitzen ari genuenan, konfinamendu hilabete horietan, Angelek idatzi zuen obra berri bat, dela, egingo duguna, igandean, Nabaskotzen, eta pixkat hori, ez? Pues bi meloi saltzaile familia, elkartzen dira plaza batean, eta hor kompetentzia dago, eta gainera sortzen da hor amodio historio bat. Bai, bi seme alaben arte. Julieta eta Romeon artean, baina COVID-a dagoen ez hor herrian baita ere, pues ezin dute, batu ez horrendu, distantzia aukitzaren kontua, nola, bai. Hori da. Eta da pixkat baita ere kronika bat, eta pixkat plazaratzea, pues, denbora honetan egon diren iritzi, ez, eta ikuspuntu ezberdinak, eta hori, azkenean, pues, ez iritzi baten alde edo bestearen alde, baizik eta, bueno, pues, eta baita ere distantzia hartuz, ez? Eta pixka bat humorearekin. Ba, humorea hartu. Bizi dugun goera guzti honekin, azkenean badirudi COVID-aren buruz egiten duzunean izan behar dela, ez? Serio eta... Eta pixka distantzia hartuz, humorearekin, eta errespetuz, baina, bai. Eta nori dago zuzendua obra hau, esan duzu, ez? Orokorrean nerabei zuzentzen dela, kasu honetan? Ni uste dut familia osoak ikusi dezaken... Familiarra. Familiarra oso. Gainera da kaleko antzerkia, orduan da como publikoak horrekin konektatzea da como objetibo principala eta pues txikia, osa izan zaitezke... Bai, aurrak eta heldu. Bai, aitona o umetxo bat, baino bai. Bada, disfrutatzeko baita ere, konektatzeko jendearekin, ez? Eta modu horretan bai dago, pues, hainbat diferentes edades. Bai, adinez berdinako jendea. Adinez berdinei zuzendua. Bai. Eta gainera izango da, nik uste oso polita ikuskizun hau, ze azkenean Hankalko deietan programa hau baita ere egiten ditu ikuskizunak oso leku politetan, ez? Eta azkenean izango da, pues, pixkat, retroalimentazio hori, ez? Antzerkiarekin eta daukagun, pues, ondare, historikoki oso karakterizuen ondare, pues, toki horretan, ez? Eta ezagutzen duzu, tokian? Ni ez dut, ez anegon, baina argazketan ikusi egin dut, eta... Ni ez dut ezagutzen, osa pinta hona dauka. Eta joango zarete lehenago ikustera eta entxeatzera, edo agian ez tokiari pixkat rapatzeko... Osea, joaten gara... Egunean bertan, baina ordu... Desente lehenago. 3 ordu edo, normalen, edo gehiago batzutan. Bai, ze garrantzitsua da baita ere ez, lekuarekin... Hori da, bat egitea eta bai. Gainera ez, agian kasu honetan, publikoa nolabait desberdina izango da, zezueko ituratuta bazaudete institutuetan egitera, batean herri txiki batean, ez, eta guztiei irekia. Bueno, egina dugu baita ere kalean, ze bi bertsio daude honetan, ez? Ez gainera dago euskera gaztelania eta
kalean egitekoa eta Hori da. antzokian egitekoa. Bai. Bai, ze egin genuenean berez, bazen aurreko udaran hain zaila zegoen ez egoera, esan zuen Angel, bueno, lan egin behar dugu, badaramatzagu 3 hilabete lan egin gabe, lan egin behar dugu, nola egin dezakegu. Guazen kaleko antzerki obra bat egitera. Eta hasi ginen holan, obra honekin hasi ginen kalean egiten, eta horretarako dago pentsatua berez hau. Baina, eta udaran egon ginen aurreko udaran... Abuztu osoan egon ginen... Abuztu osoan, Espeletako jauregian baita ere Gaiarreko programazio batekin, gero herrietatik eta oso ondo funtzionatzen du kalean. Baina gero azkenean joan ginen gure baita ere normalean urtean zer egiten dugun formatura eta egin genuen antzoki batean, formatuan. Publiko. Bai. Eta pixka desberdinagoa, baina baita ere asko oso ondo funtzionatzen du. Eta nola desberdintzen da, ez? Kalerako ala antzoki baterako. Buah. Pues badira aldeak. Sobre todo aldea da barrutik, osea, aktore moduan, o interprete moduan da como, ostras, kalean da guztia, osea, argia, guztia ikusten da, aurpegiak ikusten, bueno, aurpegiak, maskarak baita ikusten dituzu, baino daude hemen, osea, dira 2 metro, 3, baina eske antzoki batean dela guztia beltza iluna eta pues agian 5 metrotara o 6 metrotara lehenengo pertsona, zen askoz hotzagoa. Eta lehenengo aldean nintzako baita izan zen como, en plan, sentitu nintzen fuera de lugar pixko hotzatik, izan zen oso izberdina, baino ja baita, pues, ohituratuta. Egia zen, baino... Ezberdinak dira, baina baita ere, bueno, azkenean, kanpoaldean badaukazu saltzeatzeko aukera hori, ez? Jendearekin begitara bilatzeko eta hitz egiteko, eta barruan igual ez duzu hori hainbeste, baina daude, beste detailetxo txikiago batzuk, ez direnak igual kalean hainbeste ikusten, baina eszenatoki baten gainean oso politak izan daitekeela, ez? Igual, ukitze bat edo ikusten da askoz ere... Eta baita argiztapena dago, osea, entzuten da ezberdin zeatik resonan maz, antzoki batean, orduan. Baita dauka bere alde honak. Hori da, bai. Desberdinak dira, hori bai. Ezin da bat aukeratu. Bai. Eta, bueno, ze iruditzen zaizue Nafar Gobernuak halako programa bat egitea, ez? Eta nolabait Nafarroko konpainiei laguntza hau edo bultzadatxo hau ematea. Pues beharrezkoa, bai. Ez? Ojala gehiago egotea horrelako gauza gehiago, eta gaztentzako como programa o iniziatiba gehiago egotea zeatik uste Nafarroan baita daula generazio etortzen garen, generazio berriak indartsu gatoz eta uste dut baita behar degula como laguntza hori zeatik azkenean oso gazteakara ez daukagu dirurik eta tal, baina bueno, horrelako iniziatika super onak. Eta gainerik ikusten da, ez, azkenean funtzionatzen dutela, ez, azkenean hau egin zuten lehenengo aldiz, COVID-aren egoera guztiagatik bultzada emateko, ez, hemengo konpainiei, eta aurten esan dute, funtzionatu zuen super ondo, ez, goazen berriro egitera, ez, pues inok esaten duen moduan, beste gabeziak ere badaude, ez, eta gabezia horietan, ez, laguntza pixka bat eman... Jo que estamos aquí. Hori da, claro, azkenean, zalin badugu esaten. Bai. Eta azkenean baita, antzerkia oso berezia dela. Eta zuzenean, osea, arte bizi bat horrela zuzenean bizitzea ez da hainbeste baloratzen dugun zeozer, o hainbeste ikusten dugun zeozer. Eta baita antzerkia sustatzea, da como super ona. Horren agian beharrezkoa zen, ez, programa hau lehenagotik, baina COVID-aren kontuarekin, hor sortu da. Krisialdi garaietan beti daude aukera politak ez, eta azkenean, Nos reinventamos! Baiatu da. Baina mantentzen den, ez? Eta gehiago sortzen dituzten. Jo que si. Eta, bueno, honetaz gain, baduzu beste emanaldiren bat, udarako, ala... Bai, Romeorekin irailean daukagu 3an, 4an eta 5ean, ez? Bai. Ostras, eta dira... Geukagun... Obanos eta Orkoien. Eta Orkoien. Nik uste dira, ostiralean Orkoienen, larun batean Obanos eta igande goizean Lehatzen. Bai, 3, 4 eta 5. Bai. Eta gero estreinua, uste dut izan, estreinua edo publikoarekin frogatuko dugu ea nola funtzionatzen duen. Orain sortzen ari. Hori da, orain sortzen ari garena, 5ean baita ere, arratsaldean. Baina hori izango da froga moduko bat, baina ikuskizunako lan, horiek 3 ez. Bai. Dena den, baduzue sare sozialen bat, ala web horriren bat, non jartzen duzuen informazio guztiago? Bai, Atikusek badu,
Bai, Badu Facebook, Instagram Instagram baita bai, ere. Atticus teatro uste dut dela. Bai, Atikuskarekin. Bai, eso Instagrama, Eta Facebookean ere. Bai. Facebook. Eta web horria, baina normalean sare sozialetan horiek bi bai, horiek ez. Instagram, Facebook. Hori da. Vale, primeran ordu norbaitek ez, jakin nahi. Hori da. Bai, Ba, ezakitez, agian ja amaitzeko, zerbait faltatu izan den, aipatzeko, ala besterik gabe ez, ze mezurekin gustatuko litzaizueke bukatzea. Faltatu? Ez da ezer faltatu, eh? Onda. No, ez dakit, ez, no? Eta mezuren bat, animatzea jendea, antzerkia kontsumitzea. Bai, antzerki ikasi, antzerki eskoletara joan, Frogatu, egin nahi eskolatu. baduzu joan, antzerki dantza eskoletara, baita artea aurrera. Egatortzea nabaskotzera, Bai. 22an, Hombre, disfrutatzera. nabaskotzo eta 22an, Zazpietan, zazpitan. eta holaxe. Ba, primeran. Hori izan da guztia, Bai, bai. Vale, Ba, mila esker, zuri etortzeagatik, eta primeran joan dadila guztia. mi Mila esker. esker. Beno ba, gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.